Goazen orduan, gai berria, osagai berria. Premio Nobel jaso zuten tipoak hauek asmatu zutenean. Transistorea. Ideiaren bat transistoreak zer diren, elegatu zaizue TikToketik, YouTubetik transistorea zer den, zer garrantzitsu izan den gure historian transistorea, zergatiak eta bar, elegatu zaizue. Elegatuko zitzaizen prozesadore guztiak transistorekin egiten direla. Bale, ba ikusi dezagun. Zergatia. Venga, hasi bergea transistore bipolarrarekin. Zabatuko dut, bai. Hirugarren gaia, gure kasuan hirugarren atala, transistore bipolarra. Ideia lehen da bizi. Ideia. Zero. Nola ditu diot? Helburu praktiko edo egoera praktiko bat, ja. Helburu praktiko tonto bat. Ulertzeko. Transistoreak egiten duena, logikarekin edo. Behar izan behar dugu kontrolatzea zirkuito bat. Funtzionatzen duen, edo ez. Etelgailu bat behar izan behar dugu. Elektronikoki kontrolatzen edibulagako funtzionatzen duen, edo ez, edo itxita dagoen, edo zabalik dagoen. Adibidez, simpleena. Karga resistenzia bat, balio zatzekin jartzeagatik. Polarizatuta 20 voltioko bateria batekin. Karga resistenzia bat. Berogailu bat, argi bat, edo zein gauza. Txartel bat, elikatzen gabiltza karga resistenzia bat, eta helburua da, hau istea edo irekitzea, baina elektronikoki. Ez da nahiko guk jotzea edo ikutzea, baizik eta elektronikoki, edo tensio batekin, edo itizteatekin, edo zerbaitekin. Informazioa prozesatu eta gune edun gentak. Eta oso azkarri izatea, eta eraginik ez izatea, eta atzerapenik eta bar ez izatea. Orduan hemen egin behar dugu, hori, jarri behar dugu hemen osagai bat. Helburu hori bete behar duena. Osagai bat. Etengailu bat izan daiteke, baina horrelaxe jarriko dugu. Osagai horrek ere hemen izan behar ditu bere tensio erorketa edo ez. Zirkuito honetan intensitate hau pasatzea kontrolatzea nahi dugu. Orain, grafikoki, hitzez esaten duguna, grafikoki ere irudikatu behar dugu. Venga, marraztu behar dut, hemen osagai horren bere VI grafika, etengailu bat izan behar dela. Edo eta egin dezakegu, iturri baten edo grifo baten analogia ere bai. Adibidez, hau grifo bat izango balitz. Tontakei hauek garrantzitsuak dira gero gozak bateko, Demagun hau ur zirkuito bat dela, eta grifo bat daukagula hemen. Itxi dezakegula, edo ireki dezakegula. Hau, izten badego, intensitatea ez da pasatzen, ez ba? Hau izten badego, grifo bezala, intensitaterik ez da pasatzen. Eta ben, intensitaterik ez bada pasatzen, tensio ikuspegitik, osagainoen tensio ikuspegitik, hemen 20 voltio, hemen 20 voltio, hemen 0 voltio, jasan beharko du tensio hori. Ur analogiarekin, iturri horrek jasan beharko du ur presio hori. Baina ala ere, irekita baldin badago, itxita baldin badago grifoa, ez du axola ze presio sartzen diogun, ez? Grifo edo etengailu perfektu bat baldin bada, intensitatea izan behar da 0, bai, urdinarekin, venga. Intensitatea izan behar da 0, axola gabe. Kasu honetan, 20 voltio ditu hemen.
aplikazio praktiko honetan 20. Gehiago jartzen badugu, pues hemen arituko ginen, edo gutxiago hemen, baina kasu guztitan intensitatea 0. Edo grifo bat itxita, edo etengailu bat irekita. Buru. Orain, itxi dezagun etengailua, edo eta ireki dezagun grifo hori zeharo. Zer pasatu behar da? Ez demagun hau perfektua dela, eta intensitate hori pasatu behar da mendik, bat ere eragozpenik gabe. Bat ere eragozpenik gabe, esan nahi du, errestentziarik gabe, hemen tensioa erori gabe. Etengailu perfektu bat baldin bada, izten denean, tensioa orain 0, itxi baldin badugu, tensioa 0, eta hemendik pasatu behar da, hemen daukagun konfiguratuta haren intensitatea. Hau handiago baldin bada, pues intensitate gehiago. Hau txiki baldin bada, gehiago edo gutxiago. Hau da, itxita dagoenean, intensitatea 0 izan behar da, eta edozein intensitate, tensioa 0 da, eta edozein intensitate pasatzen da. Hau egingo zen etengailu bat, edo grifo batek. Eta orain, grifoaren adibidea garrantzitsuago dator. Eta hemen adibidez, itxin, Hau, itxita baldin badago, ze puntutan egongo ginen lanean. 20 4 amper, hemen. Hau amperetan badugu, hau voltiotan. Hemen 4 amper izango genituzke. Osea, etengailua tak itxita hemen. Etengailua irekita, tak hemen. Grafikoki hor gabiltza lanean. Hoi bera da, transistore batek egin behar duena. Baina oraindik zer gertatzen da, grifo hori tarteko posizio batean jartzen baldin badegu. Hasieran, eta itxita, eta ez da pasatzen ezerrez. Eta, irekitzea nahi dugu dena pasatzeko, baina tartean uzten badegu zer gertatzen da. Pues pasatu behar dela, urremari bat, pues 0 eta maksimo artekoa, ez? Erdia, edo eren bat, edo kontrolatu dezakegu hori ere bai, ez? Grifo batekin. Kontrolatu dezakegu. Suposatzen ze, grifo hau irekitzen dudala, emari erdia pasatzeko. Adibidez, 2 amper. 2 amper edo 2 kaudala, ez dakit. Egoera horretan, intensitate hori dago pasatzen, intensitate hori eragin behar du hemen tensioren bat erortzea, beraz, hemen izan behar dugun tensioa izan behar da diferentzia, hemen erortzen dena, osea, hogeiken hemen erortzen dena, honek jasan behar du, ireketa zagoen, baino tensio txikiago bat. Demagun, tensio jasaten ari dela. Beraz, tarteko puntu horretan, gabiltza, 2 amperreko intensitatea jartzen, eta osagaia dago, 10 voltio jasaten. Gauza da, grifo hau berezia dela. Eta zabalera horrekin, zabalera zehatz horrekin, 2 amper emateko, gai izan behar da, zirkuitoko beste egoerak aldatzen badira, 2 amper horiek mantentzea. Venga, 2 amper. Hau jarriko bagenu 40 voltiokoa. Honek 2 amper ematen. Hau txikiago, ez, honek 2 amper. Edo handiagoa, ez, honek 2 amper. Grifo berezi bada, baina ideia hori izan behar da. Horrek zer nahi du? Tarteko balio horretan horrek funtzionatu behar duela, osagai bat ematen duela. Beti 2 amper, axola gabe ze tensio erutzen zaien hemen. Gehiago edo gutxiago bat imadago, igual da. Gauza horiek aldatuta. Honek horrelaxe irekita, eman behar ditu 2 amper rato guztian. Lan puntuak hauixek. Hau, itxita. Iturria itxita. Hau, irekita. Hau, tartean. Eta ezaugarri hau, nik esan dizudalako grifo hori horrelaxe funtzionatzen duela, oso ona delako, eta 40 voltio jarrita, 2 amper. Horrelaxe funtzionatzen du. 40 voltio jartzen badegu, 2 amper, honek tensio gehiago irango du, baina ez du eso da. Ze tensio daukan bere tartean, 2 amperreko zabalera uzten badu. Bai. Irekia. Irekita, itxita. Itxita, iturria. Bai, etengailua irekia, baina iturria itxita. Nola jarriko dut? Irekia, etengailua. Etengailua irekia edo grifoa itxita. Venga, alderantziz orden, jak aldetu zen, etengailua itxita. Eta etengailua
alderantziz ez. Hau dago, ireki. Nola dago? Bale, joder. Irekia. Eta itxita. Eta grifoarekin, grifoa baldin badago itxita, edo irekitzen badago, alderantziz, bale. Baina ideia hausi izango zen, Hauxe da transistore batek egiten da. Hau bera. Gauza da, elektronikan, edo transistorenek ez dauka aginte bat hori egiteko. Nola funtzionatzen dute zehazki transistore bipolar hauek? Hori kontrolatzeko. Irekiteko, isteko, edo tarteko balio bat jartzeko. Ba horrela funtzionatzen dute. Hemen daukate, osagaitxo bat, justo dela diodo bat. Diodo hau moztuta baldin badago, gu diodo hori kontrolatu dezakegu. Hemen, jarri dezakegu zirkuitutxo bat, iturri bat, resistentzia bat, kontrolatu dezakegu hau, eta honek kontrolatu behar du hau. Hoxe da hurren urratsa, grifoa egiteko kasu honetan. Ez daukagu aginte bat, baizik eta diodo. Diodo hau jartzen badegu moztuta, hau ere moztuta. Hemen diodoa dago off. Diodo honi hasten bat diogu diodo baldin badago horrela. Hemen hasten badugu intensitate bat jartzen, horrexik intensitate bat, txiki bat. Hemendik hau hasi berdak idatzen. Honutza pasatuko gina. Diodoa dago on, baina intensitate txiki batekin. Osa, horrekin kontrolatu behar dugu, hemen gertatu behar dena. Hau polarizatzen badugu on, baina intensitate txiki batekin. Bale, tensio gehiago hartzen badugu intensitate handiago bat izateko, orduen honutza pasatu behar gara. Diodoa egon behar da on, baina intensitate handi batekin. Horrek eragin behar du, hau irekitzea edo ez. Diodo honek kontrolatu behar du, portaera hau, kasu honetan, transistore hauekin. Hoxe da ideia. Grifo batena, etengailu batena, baina nola kontrolatzen den elektronikoki? Diodo hau. Hemen jartzen baldin badugu 0 voltio, hemen moztuta. Hemen jartzen badugu 20 voltio, pum, pasatzen da dena. 3 voltio jartzen baldin baditugu, jode, 2 amper, horixe da. Diodo honek kontrolatzen du, honek egiten duena. Esan bezala, ja. Diodo hori baldin badago off, horrek izan nahi du, i 0, daukagu. Berdin 0. Diodo baldin badago on, ja nola jarri duen, eskeman, on, baina intensitate potolo batekin, nahiko potoloarekin, intensitatea masimoa. Berriz, diodo jartzen baldin badegu, bale, on, baina, intensitate ez horren handia batekin, tarteko batekin, orduen, hemen izan behar dugun intensitatea dago 0 eta Imax artean. Egoera praktiko bat, ideia, ja gerturatzera goaz nola funtzionatzen duen zehazki honek, baina orain goazen ja forma ematea. Aurkezten dizuet, transistore eredua, nola izenburua, etxen, Simbola, bai. Bipolar, junction, transistor, ingelesez jarri du, transistor bipolarraren simboloa, eta irizpideak. Diodoarekin hasi gindan bezala. Hasi ginen diodarekin, ikusten zer egiten zuen, simboloak, irizpideak, eta bar, eta pixkanaka joan ginen ulertzen. 3 mutur behar ditu hemen, potentzia adarraren bi hauek, eta kontrolatzen duenak. Hemen nire bat, simboloa hauxe, potentzia adarra, intensitatea hemenik etorriko zen, eta diodoaren ipurdira elegatzen dena hauxe. Simboloa, izenak kolektorea, emisor edo igorlea, euskeraz, eta basea.
Eta hauen konfigurazioa beti izan behar da horrelaxe tensio positiboekin, intensitateak norabide honekin, horrelaxe etorri behar dira. Mutur hontakoa, iazpize, beste hontakoa, iazpie, zeren hemen biltzen dira, hau eta hau, basekoa eta beste hori. Eta ikusten duzuenez, honek kontrolatu behar du, honen portaera. Intensitatea erabili behar dugu diodori polarizatzeko edo ez, eta horrek moztu behar du edo pasatzen utzi behar dio. BJT transistorea. Eta horrein, spoiler pixka bat egin behar dizuet, zeren gaur ez dugu ikus behar hau barrutik nola egiten den, baina lehenko guneko aurreko guneko txapa horri zentzu gehiago emanez, honen estruktura, aztertuko dugula aurrerago, hurrengo astean, hau izan behar da. Erdierole bat, N, diodo bat, azpiko hau, azpiko hau ez, hau, diodo hau. Konektatu behar dugula basera, hemen elektrodotxo bat, basera, kontrol mutur hori, azpiko muturra hemen, igorlea edo emisorea, eta diodori kontrolatuz, diodori polarizatuta edo ez, kontrolatu behar dugu, hemen datorren intensitatea, ze muturretik, bakarrik ipiniz hemen, beste harri koskor bat, N motatakoa eta gutxi dopatutakoa. Aurrerago ikusiko dugu. Baina honekin erakustea nahi dizuet. PN juntura rollo hori. Bueno, ja, joan gara PN juntura horrekin gauza askotxo egiten. Pues, hirugarren harri koskorra jartzen baldin badiogu gure PN junturari, premio Nobel saria irabazteko osagaia. Bizartearen revoluzioa sortu zuen osagaia. Aurrerago ikusiko dugu zergatik funtzionatzen duen horrelaxe. Baina horrengo horrelaxe itziko dugu. Bale. Orain ere, diodoarekin egin genuen kasuan bezala, ikusi genuela zer egiten zuen, ikusi genuen zimbuloa, gero ereduak ikusi genituen. Funtzionamenduaren arabera ereduak ikusi genituen, da hemen ere berdin egin behar dugu. Erabili behar ditugu eredu simpleagoak, gauzak aztertzeko, diseinatzeko, eta bar. Gauza da orain, honek 3 gauza egiten dituela. Egon daiteke horrelaxe, intensitatea irekita. Egon daiteke horrelaxe, itxita. Edo tarteko funtzionalitate honekin. Horren 3 eredu izan behar ditugu. Bakoitzak egiten duen lana tarte zehatz batzuta, bakoitzak bere baldintzak izan behar ditu. Hauxe. Horren, hurrengo atalan, ereduak. Dakiguraren arabera, osagai hau egon daiteke. C eta E muturren artean horrelaxe. Eta hortarako, hemen, B eta E artean daukagun diodo hori egon beharko da moztuta. Horrelaxe. Diodo moztuta badago, hau ere bai. Moztuta. Transistorea moztuta dagoenean, hau gertatzen da, ez da zer ez gertatzen. Ez da pasatzen ez ere, eta hau xera eredua. Eta baldintza bezala, konfirmatzeko horrela dagoen edo ez edo, horrela ipintzeko zer egin beharko dugu. Diodoa, azpiko diodo hori, ez polarizatu. Edo, egon daiteke, horrelaxe, aldoen guztia pasatzen duzten. Hau, perfecto izango balitz, hemen, zirkuito labur bat izango genuke. C eta E artean, transistorea perfecto izango balitz, hau izango genuke, baina ez da kasua, zertxo baita errotzen da. Erdieroalek dira, baina oso txikia egin ditzakegu, erresistenziatxoren bat egon behar da, orten simulatu behar dugu erori behar dena, diodoekin egiten genuen bezala, dezimatxo batzukin. Itxita dagoenean, C eta E artean, erabili behar dugu dezimatxo batzuk tensioa
bai, tensio iturri bat, erorketa bat, dezimatxo pixka batzuk bezala. Diodoakin egiten genuen bezala. Gero realitatea ez da horrela, baina nahiko balio bajuak izan behar ditu hemen. VCE, SAT, azetasun, VCE, 0,1, 0,2, 0,3, voltu izan behar dira. Eta zer gertatzen zaio gure baseari? Horrek horrelaxe funtzionatzeko diodo hori on egon beharko da. Hemengo diodoa on dago. Orduan itxita dagoen etengailu hau, osagai hau, horrelaxe sartu behar dugu gure zirkuitotan. Eta baldintza bezala, lehendabizikoa dakigunaren arabera, hauxe. Beha, on egon beharko da, VB 0,7 voltio. Eta hurrengo baldintza jarri horretik, pasatu gaitezen onutza. Funtzionalitate ontara. Hirugarren eredua, tartekoa. Hemen, ze osagai sinpleak, bagabitza ereduak osagai sinpleekin irudikatzen da. Funtzionalitate hau ze osagaik betetzen du. Goratzen duzu, osagai bat ematen duela intensitate finko bat, axola gabe ze tensioa jartzen diogun. Da. Intensitate iturri bat, honek finkatzen du bere intensitatea, axola gabe ze tensio jartzen diogun hor. Honen erantzuna hauxe. Hori bera izan behar dugu hemen. Gauza da, intensitate hori kontrolatuta dagoela, gure diodotxerekin, hemendik sartzen zaion intensitatearekin, baseko intensitatearekin. Beraz, izan behar da intensitate iturri bat, baina mendeko intensitate iturria, kontrolatuta. Beraz, tartean, gure transistorea egon behar da, horrelaxe, C eta E muturren artean horrelaxe. Eta hemen emanez, IC intensitate bat. Horre ere, diodoa martxan jarri diogu. Hemen base eta igorlearen artean daukagun diodoa, martxan jarri dugu, eta hemen dago 0,7 voltiokin. Hori bai, base intensitate txikiago batekin, IB, intensitate txikiago bat, horrelaxe, handiago bat, horrelaxe. Eta, nik esan dizuet, hau finkatuta dagoela, eta gure agintearen menpe dagoela. Guk nahi dugun intensitatea jarri dezakegu, honen arabera. Eta transistore honetan erlazioa badakizu zein den, hemen sortzen dugun intensitatea. Eta hemendik sartzen digunarekin oso lineala izan behar da. Potentzia dar honetan izan behar dugun intensitatea, egoera honetan izan behar da, IB bider irabazpen bat, beta. 50 iba 200 arte. Amplifikatu behar du pila bat. Intensitatea egoera honetan. Orden, baldintzak zeintzu dira egoera honetan? Hemen bezala, diodori bidatzen dago, egoera honetan, hau bete behar zaigu, IC, izan behar da, beta bideri B, eta azkeneko baldintza. Iturriarekin. Iturria, hau irekita dagoena, oza, itxita dagoena iturria, gero, azten geha irekitzen, azten da intensitatea pasatzen, eta iturria hasieran zegoen jasaten 20 voltio, ez dakitzen bat. Eta irekitzen dugun bitartean, tensio hori murrizten joaten da. Osea, tarte horretan, erdiko tarte horretan, hau dago jasaten, tensio masimoa eta 0 arteko tensio bat, edo presio bat. Eta hori zitzen behar da, baldintza horrelaxe egoteko. Hemen daukagun tensioa eredua erabiltzen dugunean, VCE, izan behar da, zeharo bukararaino daukagun tensio hori baino handiagoa. Hoxe da, VCE izan beharko da, VC-SAT baino handiagoa. Hau isik izan behar dira, baldintza konfirmatzeko, eta hori bai, klaro. Diodoa martxan jarri dugu, jasaten duen tensioa intensitate horrentzat, hau baina handiagoa da, hemen gaude. Bestela, onutzaile gatu berga. Hemen zer gertatu berda.
Hemen begira, adar honetan ja, badaukagu ja, zirkuito honek eman dezaken intensitate masimoa. Ailegatu geha, intensitatea onditzen, hau masimora ailegatu arte. Segitzen badegu hau, gehiago irekitzen, edo intensitatea gehiago onditzen, hau ja hautzi behar du onditzeaz. Ez dio jarraitu behar hori. Beraz, hemen baldin bagaude, izan behar dugu, hau ez dela bete behar. Hemen lortzen dugun intensitatea, izan behar da, amplifikazioarena baino txikiagoa. Bikoiztu dezakegu, baina ja finkatu da. Hirukoiztu finkatu da. Hau ditu dezakegu, baina ja hau ez da bidertu behar bider beta. Eta hoixik izango ziren, honen baldintzak. Osea, ireki, hasten geha intensitatea sartzen, eta intensitate hori amplifikatzen da pila bat. Segitzen badegu igotzen intensitatea, gara hori mugatu behar zaigu. Tope batera ilegatu behar zaigu. Orduen egoera hori izan behar da. Eta gure aplikazioetan hor txaritu behar geha. Zeren hiru ideia hauen aplikazio nagusienak, eta guretzako garrantzitsuenak izan behar dira, direnak dira hauexek. Barkatu, izenak. Hau moztuta. Horrela dagoenean esaten zaio, asetuta dagoela. Asetuta esan nahi du ja, intensitate masimoa lortu dugu, gehiago eskatzen badigu ez digu eman behar. Asetasun gunea. Asetuta. Eta tarteko harri aktibo. Hiru funtzionalitate. Aplikazio nagusienak, gutako garrantzitsunak izan behar dira, hauxe. Moztuta eta asetasun guneak moztuta edota asetuta, tak, etengailu aplikazioak izan behar dira. Etengailu aplikazioak izan behar dira. Hemen txaukaz, Eta aktiboa, hemen aplikazioak izan behar dira, amplifikazioa, ikustazo intensitatea zenbat amplifikatzen den, zeren balori hori da 50-marretik 100 arte, pila bat, hori tensiora bihurtzen badegu, pila bat amplifikatu dezakegu. Amplifioa, edo taia, gutako edo zuendako industrialak bezala garrantzitsuago diren aplikazioak intensitate iturri bat kontrolatuta. Intensitate bat kontrolatuta beste intensitate batekin, ez da? Baina intensitate iturri bat kontrolatuta batez ere potentzia aplikazioetan. Azkeneko gaian ez, azken aurreko gaian horrelaxe erabiliko dugu. Gai honetan, hau landu behar dugu. Honi sarreratxo bat egingo digu, rollo pixka bat, bakarrik jakiteko, eta azken aurreko gaian horrelaxe konfiguratuko dugu intensitatea mantentzeko, edikatzeko egoera egonkor bat zutan, txartel batzuk edo beste osage batzuk. Bueno, orain, hau dena elkarrekin jarri behar dugu berriz grafikoki, diodoarekin egin genuen bezala, ikusi zer egiten zuen, eta gero VI grafikak lanak eman dizkigu, baina gauzak ere argitzen dizkigu. Sartu ditzagun, hemen ikusi ditugun funtzionalitate hauek, hemen ikusi ditugun eredu horiek, suposatu beharko duzu hauek hurbilketak direla, gero realitatea ez da horren perfektua, eta baldintzak ere bai. Grafikan sartzerakoan, badakizu baldintza horiek bete beharko diren tartetan marraztu beharko ditugula. Transistoraren kasuan, orain ditugu hiru mutur. VC tentsioa, BE, BC, osea hiru tentsio, intensitateak 3. Hemen adar nagusiena, kasi garrantzitsuena da kontrola da, baina nagusiena hau izan behar da. Transistorik pasatzen den intensitate nagusia, hau da, hau baino asko potoloago delako. Eta tensio hau ere, hemen badakizu hau diodoarena da, 0,7, orden, irudikatu behar dugu grafikoki, hau, intensitate nagusi hau, eta tensio hau. Eta hor gauzak aldatuko dira, kontrolaren arabera. Hor da sartu behar dugu. Transistoren VI grafikak, beraz, irudikatzen da, bere VC tensioa, kolektore ikorle,
goiko atazpikoa, eta pasatzen zaion intensitate nagusia IC. Eta nik egin behar durana hemen, hurbilketa hauek sartu. Hasi gaitezen. Hemen, moztuta dago. VC bi muturroiek moztuta daudenean, horren grafika zein da. Intensitatea 0, eta edozein tensio diferentzia hemen. Eredu horren grafika da intensitatea 0, axola gabe ez tensio daukagun bi muturroien artean. Gara, hemen mugak egongo dira, transistorak izan behar dute berain tensio maksimoak eta bar. Baina urrutzaino, diodaren kasuan, ez duela gidatzen, dago moztuta. Moztuta, eta hori da, baseko intensitatea 0 delako. Hortik, diodo hortatik ez pasai usartzen, horrela gaude. Guazen orain, venga, erraxena. Bestentara, erraxena edo. Hemen, giratzen dagoenean, asetuta dagoenean, iturritxo bat daukagu. Dezimatxo batzeko iturritxo bat, eta honen erantzuna jarri behar dugu. Hemendik pasatu daiteke edozein intensitate, hortarako da, hortarako erabiltzen ari gara, hemengo intensitate hori pasatzen duzteko deaz, baina edozein baliokoa, eta tensioa finkatuta. Hau da, VCE, eredu horretan, VCE, 0 bat, 0 bit, 0 iru voltio izan behar dira, tensio iturri horrek finkatu behar dizkigu, eta edozein intensitate pasatu behar zaizkigu. Etengailu funtzionamentuaren erantzunak, hasierako grafika horiek gogoratzen badituzue, irekita edo itxita. Dezimatxo horiek galduta, nahiko ona, erabili behar ditugun tensio tarteentzako. Eta orain, moztu behar dut berriz, eta hasi behar naiz, hemengo diodo hori polarizatzen, pixkanaka, eta sartu behar diot intensitatexo txiki bat, hola, txikia, hasi behar da gidatzen denez intensitateu amplifikatu behar da, baina, bueno, balorio txiki bat bider beta, ondiagoa, baina oraindik txikia, eta intensitate iturri bat bezala. Honek, finkatzen du intensitatea balio zehatz batera, adibidez, ontara, axola gabe ze tensio dauden bere muturren artean, baldintza betetzen den bitartean. Osa, tensioa, hau baino altuago den bitartean, bigarren eredu hau da hauxe, intensitate iturri batena. Intensitatea mantentzen du, axola gabe ze tensio ditugu muturren artean, eta hori da, IB, zerotik zertxo baita handitu dugulako. Jarritzen badegu IB handiago egiten, edo sarrerako tensioa handitzen edo resistentzia txikituz edo, IB handiago egiten badegu, intensitate handiago bat eman behar digu, jarraitu behar du intensitate iturri bat bezala funtzionatzen. Handiago egiten badegu, horrela xe, eta laugarren bat jarriko dut. IB horren digiago egiten badegu, erantzuna hausi izango zen. IBeri proporzionala den intensitate, kolektoriko intensitate altu bat, eta bere balioa mantenduz tensio horrekin. Eta baldintzak hementxe ditugu sartuta. 0,2 eta hau betetzen da VC hau baino altuago dena. Hemendik azpira ez. Hor moztuta. Hemen aktibo. Eta hemen asetuta. Hemen aztu zait VC esat jartzea, VC esat. Zer gehiago. Hola xin. Hemen irudikatzen ari garen IC balioiek dira. Beta bider hori. IB handitzen gabiltza, baina hemengo baliga da beta bider hori. Eta hoxek izango ziren, transistoroi bipolarraren kurba ezaugarriak, baina ereduak kontuan hartuta. Badakizu hurbilketa bat dela. Benetan gertatu behar dena, eta ikusiko ditugu ezaugarri horriko balioak eta bar, hauek kurba batzuk izan behar dira. Hauek ere ez dira izar horren perspektua pixka bat gorak aian behar dira. Laseko kurba batzuk izan behar ditugu, baina orokorrean, eta erabili behar ditugun ideiak hauek izan behar dira. Bale?
Pues, listo, hemen utzi behar dugu. Hurrengo gunean ikusiko dugu. Zergatik egiten dituen gauza guzti hauek, transistoriak, hemen barruan gertatzen denaren arabera. Simboloa, ereduak, grafikoki ikusi ditugu.